Atzalde on danoi, eta ongi etorri gaurko udal osoaren ez ohiko bilkura, naiz eta, ohiko bilkurien formatu emate xoun, galderreguak eta dana sartu deulako. Ez ohikue da, hilin bukaeran eke deulako normalin, eta zainaxo bezperie tokatzea, aurratu indeu azte bete, plenue. Orduan gaurko euneko lan zerrendikin azteko, lehenengo puntu dauke aurreko bilkuretako akten honezpena, ala badagokio. Bi akta bialdu zeitzute, bat otsailako eta seikue, emateunez hor despistaute zeuen, eta faltazan, onartzie, eta bestie kainak otabostekue. Baita esan audioaktake bialdu dila, baina bakarra bialdu da, lehengo hileko plenuk audioaktik arazuk eman zituen da grabaketan. Orduan, ez dakit, banaka ingo deu, bat ematek otsailako 26ko akti buruz zehoz ezateko baldauken, ez? Onartutzat emate dugu orduan, eta ekainako eta bostekoatiken, bat ematek zehoz ezateko, ez da, baita, onartuta orduan. Vale. Hirugarrengo puntua pasatzea, hirugarrengo puntu daukeu, Azkoitiko barkau biharrena. Azkoitiko udalaren, Zubiaurre Elkargune Institutuaren eta Azkoitia Lantzen Sozietate Anonimoaren 2024ko kontu orokorraren onezpena. Bialdu zeitzute, bai Azkoitiko udala, Elkargunie eta Azkoitia Lantzenen kontueke, eta, ustailak 31 baino lehenuo ezateulegik onartu berdiela, eta plenoa dakartzeu kontu hauek. Beti ezate deun bezala, Azkoitia Lantzen Sozietate Anonimo bat izetean, bere kontuk administrazio kontseilutiken pasauta daude, eta kontu, balantzi eta galdu irabazisen kontue, ohikotasunez urtero egetu, ez? Azkoitia Lantzen eta Zubiaurre Elkargune entidade publikuk izetea, beti esan deu, garrantzitsua igual aurrekontu eta aurrekontun likidazizua izeteiela, gertatzana da, badieia urte batzuk, legik haueke kontu orokorrak egin behar ditu bela ezateula. Orduan, maietzien kontuen batzorde berezixe egin genuen, eta kontuen batzorde berezi horrek, kontu hauek esposizizun jartzie onartuzun, eta esposizio epine ondie, alegazioik ez da egon, eta orduan pleno onta dakartzeu kontuek onartzeko. Kontuek dokumentu asko dauzkebe, artxibo asko dauzkebe, ez dakit, importantenak esango dugu igual, udal aurrekontuk o aurrekontun likidazizue kontu eta pasatzeakun, amortizazizuk diela azaltzeienak, aurrekontun likidazizun ez daudelako, gero batzutan saldo kobragaitzetan doiketa batzuk eino izen die, eta inbertzixo batzuke, gertauleike ez izetie, gasto batzuk inbertzixo ez izetie, eta orduan, horre doiketa batzuk ekie tokatzea. Aurtengo kontutan batea asaltzea, daki usten bezala, San Jose Egoitzako erakunde autonomoe fundazizue ja dezein dute daukeu, baina 2008an pasauzan bertako dirue Azkoitiko udaletxea. Orduan, nik usteet ja San Jose Egoitza fundazizoi ez dixoula mendik aurrea mentzixoik ingo. Aipatzekue bate, elkarguneko emaitzak 40.002 eta 53 euro izentzila, eta udalekue 1.643.000 142,69 eurokue izen dela. Eta gero, kontuen hartine, inventasu ere bada osartute, bakarriken, balegik ezateu inventasue punto aparte batin baita onartu inberdala. Orduan, proposatze deuna da, 2008ko kontu orokorra onartzie. Ez dakit, matematek zoz ezateko dauken, bai, Janire? Bai, gure aldetik aldeko bozka emango xego 2008ko kontu orokorran onezpenai. Kontuek aztertutu da uste deu gardentasuna eta erantzukizun printzipisuek betetzeiela. Aurkeztuteko diru kudeaketa zuzena izen da, eta langile teknikuei eindeko lana eskertu nahi zo. Ezkarrek asko, Janire, Jose Joaquin? Bai, guke antzeko zehoze. Udaleko teknik dirue eixe da guk beste erabatea hiliko gendula dudik ez daukegula, baina, kontu hartzailetzako teknika segine konfiantza oso daukegu, eta kontu einte ongo hilare ez dago inogo zalantzaik, eta, gure baitzea emango xogula. Ezkarrek asko, Jose Joaquin, Asier?
Bai, bueno, gure partetik genezan kontu orokorrin behar bezala saldute daudela, aldi berin baita komentau, Azkoitia lantzenen mantentze deun hilduei jarraiki anaztenien ginen eta hemen aztenien godeala. Eskerrik asko, bozketa jarriko dugu orduan. Aldeko bozkak, abstentzioa, izaro, emaitza, neuk esango, normalin unaire gezateu, alde, amaika bozka, alde, 7 EAJ-kuk, 3 Azkoitia baikuk eta sozialisten bat, eta abstentzioa 5 EH Bildukuk. Beraz, onartutze emate dugu. 3. puntua pasatzea, Azkoitiko udalaren eta Zubiaurre elkargune institutuaren 2024ko udal ondasunen eta eskubideen inventarioaren onespena. Aurreko puntun pixket aurratu detaure, kontuetan inventaxu ere badao, baino inventaxuk bere irizpen propixue euki berdula zateulegik, orduan dakarreu, antolakuntza batzordik udalosoko bilkurai proposatzeko 2008ko Azkoitiko udalaren ondasun eta eskubideen inventaria onartu dezan 105.554.000 eta 65,87 eurotakue. Bigarrengo irizpena izango litzake antolakuntza batzordeak udal bilkura osoari proposatzen dio 2024ko Zubiaurre elkargune institutuaren ondasun eta eskubideen inventaria onartu dezan 712.589,86. Kontuetan dauzketzute inventaxuek, bi entidadienak, bai zailkaute kontun arabera, eta baite matrikulin araberare zailkaute. Eta 3. irizpena da Azkoitiko udalaren eta Zubiaurre elkargune institutuaren inventarioen kopia laburtuak igorriko zaizkio Estatuko Administrazioari eta Gipuzkoako Foru Aldundiari. Ez dakit horren ingurun, nire? Gure aldetik puntu honetan alde bozkauko dugu, inventaxu eguneraute da egitaraute izeti ezinbesteko da udal kudeaketako eta aurreko puntun esan bezala langile teknikuei ere lana eskertu nahi jo. Eskerrik asko, Jose Joakin. Hau politika esen baino teknikun lanak eixo dala irutzuzaku, baina, dana dala, udalak azken aldixen bere jabetzaku egin ditun lokalak ikusi dugu, inventaxun daurela eta gure bai ezku, mango xoula. Eskerrik asko, Asier? Guge ezer gutxixo, ezer apenas eranzteko, bakarrik esan hori bai ezku euskegu. Eskerrik asko, orduan bozketa jarriko dugu, 3. puntue, aldeko bozka? Aho batez, onartute. 4. puntu daukeu, Azkoitiko udalaren jabetzakoa den Inazio Iriarte 17ko lokalaren 3.311 finkie registrun izaera juridikoaren aldaketaren hasierako onespena. Inazio Iriarte 17ko jabekidiek igogailue jartzie onartu debe eta igogailue jartzea dijuste, eta hor beko solairuen lokal bat udalana da. Orduan, pusketa bat berdebe, lokal horrena igogailue jarri alizeteko, eman ginon baimena, obrieteko, dokumentazio dana ondo ekarri zebelako, baldintzaute gelditzezan, onartu behauekin balorauin da, berdeben lokal pusketa hori zemadan, behauek onartute daukebe balorazio hori, eta kasu hontan, udal jabari publikoko ondasun bezala dao, udal inventasun lokal hau, eta guk hauei pusketa bat zaldua lizeteko ondare ondasun igiezin izaera pasauerko genduke. Orduan, lehenengo puntue behintzet, lehenengo tramiti hause da, eta irizpen honek hoxe zateu ez. Gure jabetzakudan lokal hau, bere izaera juridikue espedientiei azierie ematie. Azierie ematezako, Gipuzkoako Foru Aldundixen aldizkari ofizialin argitaraukoa, eta segurazki iraileko plenoa berriz ekarriko deu, behin betikoz izaera juridikue aldau alizeteko, ondoren segregau inberko deu, eta saldu ingo xou pusketa hori. Ez dakit, zoz ezateko, nire? Guk aldaketa hau babestu ingo dugu, azkenin irizgarritasun arazo bati irtenbide erreala ematesorako. Eskerrik asko, Joakin? Gu ezer gutxi gehitzeko, igual hori jartzeko lokalan zati bat erbaldima,
da udalak saltzeko izaera patrimoniala baixo horretik, gu pausu hori ematen alde bozkako deula. Eskerrik asko, Asier. Bai, badi hilebetik honekin ja segion da, eta, bueno, guke bai esku emango zula. Ez dut esan, lokal honek komunidadeko 11%ko partaidetza dauke, eta guri dagokigun parti ere paingo deu. Osea, gauz bada, lokal zati honetik obra ingo deula, baina guri dagokizun zatiz ere ordaindu ingo deula. Bozketa jarriko dugu. Aldeko bozkak, aho batez onartute. Bosgarrengo puntua pasatzea, bosgarrengo puntun daukeu, hainbat eraikuntza instalazio eta obren interes bereziko eta udal onurako adierazpena honestea eta ondorioz, zerga horren 22 artikuluan xedatzen den 185ko obaria onartzea. Bueno, gure ordenantzak badaukebe, 22a artikulue, nun, bueno, obra batzuk behauen eraikuntza eta instalazio eta obren gaineko zergan obari bat 185ko obarixe eukileik ebenak. Ez da izeten oso ohikue, olako eskarixek eukitzie, baino ekainin zier lau sartu zaizku, lau eskari sartu die. Orduan, hemen proposatze deuna da, lau obra osei, bonifikazio hau, 185ko bonifikazio hau ematie. Alde batetik ezkaudiu ekiola kooperatibik, ibilgailu elektriko kargapuntue jarri berde delako Ibaiondo kalien, eta kargapunto horrek obra bat ezigitzeulako, eta obra horren ikusite ze izaeratako obriedan, horren 185ko obarixe ezkaude. Bestaldetik, Urolako industrialdeak Oinartxoko eraikin komertzialien estalkixe konpontzeko obrak inberra dauzke, eta haueke 185ko obarixe ezkaudiube obra hortako. Hirugarrena ezkauduna izen da Azkoitiko parrokixe, teiatue berritzeko proiektua aurkeztu debelako, eta hor, teiatu berritze hortane 185ko obarixe ezkatzebe, eta azkenak, kale nagusia 53, Leturiondo itxien lur zatixen itxiera berritzie. Orduan, ikusite ekiolako parte gehala eta ibilgailu elektrikuntzako kargapunto bat ingurumen aldetik kargapunto bat ipintzeko dala, udal honek, gobernu honek proposatzeu urri 185 ematie, Urolako industrialdeane keu parte gehalako bertan proposatze deu bat eraikin hortan obra horri 185ko barixe ekie, eta parrokixe eta kale naguzikue, bisek igual ondare ikuspuntutik hartute, iruitzezaku ondari ere zaitzi eta bestie tokatzeala, eta olako obra bat ekean nin 185ko barixe ematie, ez dugu geizki ikusten. Bai ezan baite, parrokixen kazun, teiatuk eraberritzeko guk ordenantzatan jarrike daukeula baita 185 zuzerin aplikako zako bela, baino etxitako daukeula jarrike. Ez daukeu jarrike beste eraikin klase batzetako. Baina, gure proposamena da, lau hauei 185ko obarixe onartzie, eta gero, daude izapide administratibuk, publiko jarrikoa, reklamazizuk otamar lanegunien argitarau ingoa, reklamazizuk ezpaldima dao, automatikoki behin betikoz onartuko litzeke obari hau aplikatzie. Ez da, zerbait izateko, Janire. Bai, gure taldetiken aldeko botu emango dugu, obrako udal onurako eta interes berezikuek dielako, obariak ingurumenaren babesa, enpleguaren sustapena eta udal ondarearen zaintzan oinarritzen dira eta egokiak direla uste dugu. Hala ere, beste alderdi batzuk guztiz adoze bezeotie ulertze dugu eta etorkizunien gardentasun eta kontrola ondixo bermatzi berrezku dela uste dugu. Eskerrik asko, Janire, Josu Joakin, bai? Bai, guk delen letu artikulu hontan hasieran jartzen behintzat, berriz jakiteko zehatik ematen ze hauek, obari hauek, eta jartzeu 180ko obari, 85 arteko obaria izango dute interes bereziko edo udal onurako adierazpena jaso duten eraikuntzek, instalazioek eta horrek. Gure ustez, obra hauetako batzuk interes berezixe eukileik ebe, eta udal onurarako izen leik ebe,
baina ez danak. Eta horretxeatik, dana batea bozkau berri, banaka bozkatzie eskauen duen, baina, onartu esten dutenez, boto orokor bat emango deu, baina, zu egin bezala, guk banamanan obra bakutze aztertuko eta zango gure ustez tokatzako, no ez obari hori matia. Lehen daukeu ekiolako kargailu elektriku jartzie, eta, gure horrexen erroldaute honezkeo, kotxe elektriku eta hibridu eukitzeatik, kargailu partikularrak eta eguzki plaka jartzeatik, eta, obari batzuk ematetxo. Urretxuko ekiolan helburukine, batein leikeu, baina, izenak behar ezategun bezala, urretxuko ekioli ez da azkoitiko enpresa bat, etekinek ateatzeko bideraukoan obra bat dala iruditzezeko, eta ez dixo, herritarrentzat onura zuzenik ikusten. Beste kontua izango litzeke, urretxuko ekiolak eta azkoitiko udalak, kargagailu hortan erabilatzen gintzat, herritarrentzat, ez dakit, deskuento bat, olako zoze adostu izango balebe. Urrungue da UISA, Urola Industrialdea SEA, Oinartxoko eraikin komertzialaren estalkia konpontzeko obrak. Hemen jartzeu enplegu sustapena eta udala enpresa honen parte dela ohari hori jasotzeko eskatze bena, argudixo bezala hori jartzea. Eta, gu gazte gozan behar, udalak bere partie, bere burui ordaindu berri ez daukela, horrek ez luke inongo zentzu izango, baina, estalki bat konpontzik, enplegu sustauko lukela azatire, pintzakin hartute daula iruditzezako, eta, ez dakit, horrela izango aliz berriz, herriko enpresa danak bere behasen obra getxeakun, obra horrek enplegu sustako lukela esango luke beti. Pentsau, kotxe elektrikuk etxetxuen enpresa bat dala, eta obra bat etxea dikula, ez dakit, horrek justifikazio douli dugu lugu gaina. Broma aparte, kasu honetan ez etzago iruditzen obarixe ematie ondo. Eta, hirugarrena berriz, azkoitiko parrokixen teilatu eraberritzea. Obra hone berriz, herritarrai begire, uste bi onura albidetzea bat, zugu esan dezun bezala, ondari mantentzia, eta bestie udalak, herrixei begire, eraikin hortan bertan, antolatzen ditun ekintzek antolatzen jarraitu alizetia. Eta, hori gure ustez bentzet garbi tokatzakola. Eta bestia, hemen Leturiondo txin Luzartixen itxierie berritzia, obrantan herri ondari mantentzia izango litzake, herritarrentzat onuria, herri ondarin konserbaixua, eta, ez genuke nahi, esan, herri erdixen abandun utxurako beste eraikin bat sortzie, eta, hori ekiditeko asmozeo, obari hau matire ondo irutzeko. Eta, revolbilduz bizket, aurretik izan da bezala, obra bakutzei obarixe eman eoez aparte bozkatzie izango litzea guretzat zentzuzkuna, obra batzuk arrazoik eseo daukelako gure ustez beste batzu baino, obari hau jasotzeko ordun, baina, gure eskaria onartu ez dezuenez, gure azken boskie astentzixu izingoa, azaldu duen bezala, obari batzuk ematin aldea gaudelako, eta beste batzuk ematin kontra. Eskerrik asko, Jose Joaquin, Asier. Bai, gure pixket banaka aztertu ditu, kuriosu da, isestitula bate koinzidu alkarrekin, baina kuriosua bai. Gure dauke honen ekiola eta pixket trantzizio energetikukin da kontuten hartute uste dugu onartzia egokixe dela. Oinartxokuna baita ondo ikuste dugu, obari hosek aplikatzi baita, obra hori aurrera emateko. Parrokixen ingurun, gure iritzi ezberdine baita plaza daudi, ulertze dugu ematen zerbitzu soziala eta Elizak gizartien jokatzen papera, baina baita Elizi hori enpresa priboa da, Vatikanok beharek kalkulatzea milioi euroko ondare garbia daukela baita, eta dirue euki nahi zenezkeo baukea, alare, obarexe jasotzeko eskudi dauke eta onartuko du zentzu hortan. Eta Leturiondo etxina berriz, kurioso ite zaigu tokako zako laguntzia,
baina kurioso dituzegu partzela baten itxieri, ez? Izen balitz irikitzeko, partzela hori berrituta atik irikitzeko, ondo ikusi genuke, baina, bueno, eta honekin ez gaude agoz, orduan gure azten ningu da. Eskarrik asko, merezi duen zehose zati, porque dana guztet daukebela zehose, kuriosu ekiolana iruditu zitek pixket, porque bai iruditzen zatela, udalak espresuki ekiolako kide izetie hartu erabakin genuen, eta kide izango ginelako karga puntu hori dator asko jire. Osea, nik uste tamen Urretxoko udalak eskuzabaltasun ariketa handi bat egin dula, BHK zizeden proiektu bat herri askoi, herri batzui behintzet zabaltzeko, proiektu hortan 4 o 5 kargagailu zeuden jartzeko, eta animatze ginen herritarrai, ekioli ere bete inalizeteko eta errezo jendia animatzeko, eta inguruko, animaugean udaletxetan kargagailu bat gure kasun behintzet ipiningo juela, gaina badakiu kargagailu potente bat izangoala kotxie azkar kargaukouna. Orduan, justu horri pixket mine eiteit argumentuk, ez? Gaina irabazixe kooperatiba bat izangoa, eta kooperatiba horrek nahi dut pentsau gero ingurumenetiken ze ikusixe dauzken gauzek eta etxeko izangoala. Orduan, herritarrak parte izangoien kooperatiba bat, eta dienak ja, eta horri ezetza ezatik, pixket kuriosu iritzezat. Baina, zinbaz. Hori ezan da, eta, bai, Jose Joaquin? Ez, nik horri erantzunez, pagizu, neu parte naizela, kooperatiba hortakua, eta helburukin esan dizut, gure taldine bat eke du, onure zuzena herritarrantzat karga puntu hori ipintzie, ez dixo, ikusten obra horri. Beste gauze bada, ekiola be hori osotasunin hartute, zuzatezun bezala, uizako horire sozia anonima hori udala parte izitie, eta dana osotasunin baten hartu, eta harek enplegu sustatzie. Osotasun baten igual eukile gehiago helburu hoxek, baina justu obra haueteko ez dakit, horku pixket kezka dauzkegu, eta hori txie. Irizpenin uizakun enplegu sustapena eta azaldu itea, baina nik esan ditutan arrazoiek justu die guk geu kide gehala. Eta guk geu kide gehan enien, iruditzezat hor udalak onure bat badaukela. Geu kide gehalako, naiz eta beste batzuire onuri eite xeun, baina, nikola ikuste behintzat. Orduan, eta bozketie bakarra ingo genduna esan genunez, bakarra ingo dugu. Aldeko bozkak, kontra, abstentzioa, onartute gelditzea, aldeko 8 bozka, EAJ-ko kidiek eta PSE-kue, eta abstentzioa 8. 8, abstentzioare 8. Bai, 3 Azkoitia baiko eta 5. Gu 7 eta bat 8 alde. 8 alde eta 8 abstentzio. Bai, 16 gaude, bai. Baina onartute gelditzen. Bale. Eta, pasatze gehaia 6. puntua, eta, bai ezan amendiken aurrea, 6. aurrea danak berri ematie diela, eta, ez roia ondixe sartzen zasako naiz, baina haitzen daudenatik eta ikusten nahi dinatik ez, oz esplikau bintzet egin berko deu, berri eman zerreatiken etxe nahi gehan, bale? Orduan, 6. puntu daukeu, 2008ko Azkoitiko udalaren taldeko erakundeen, talde anitzakoien eta elkartuen kontu egoera horri integratu eta bateratuak aurkeztea. 2. puntu nein daun bezala, onartu dite udala, elkargune eta Azkoitia lantzeneko kontuek. Eta kontu esek bateraute dauzkeu eta bateraute onartu diteu. Baina, aurtengo eskakizun bat izen da, baite kontuk egin behar diteula baterau, gu parte gehan soziedadikine bai. Orduan, ez die onartu behar, baina bai ariketie bateratzekue egin behar da. Orduan ezan detan bezala, Azkoitiko udala, Zubiaurre elkargunie eta Azkoitia lantzen bateraute dauzkeu,
eta horri gehitu dizkou beste bi entidadien kontuek geu parte geanak. Alde batetik, Antonio Oteiza Fundazioko kontuek, baterau diteu, bateratzeako hortan geure hartin emateien diru transazizuk kendu eteie, bi duplikaute ez azaldu alizeteko, eta bate baterau deu iraurgi lantzen garapen agentzixe, eta hori baterau deu, esango deu, garapen agentziko kidegea Azkoitiko eta Azpeitiko udala 150, eta hor integrazio eiteako garaxen, ariketa batzuk inberra egon da, lehenengo aldiz ezan eke ezana olako ariketa bat, ezan foru aldun dizeke, jarri dula plataforma bat ariketa batera hau eitelko, baina, bukaeran ezate deuna da, dokumentu hontan, biztazo batin ikusteana da, eta dokumentun lehenengo horrixetan alasea azaltzea, Azkoitiko udalak ze entidadetan parte hartzeu, eta zein dan behakide dan entidadiek. Orduan esan detan bezala, gure kasun, 5 entidade izango litzezke. Azkoitiko udala eta Zubiaurre elkargunie, 100% dana guri dinak, eta publikuk dinak, Azkoitia lantzen soziedadie, 100% Azkoitiko udalana dana, eta gero, urrengo punto batin esangotan bezala, gaina izaera publiku eman diso bena bate, soziedade honi, eta gero dauzkeu Antonio Oteiza Fundazizue, eta osotasunien geuk integratze deula horire, eta gero iraurgi lantzen sozietate anonimoe, kanpoa behire iraurgi berritzen ezela esautzea, baina izena iraurgi lantzen dauke sozietate anonimoe, hori 150 integratze deula, beste 150 Azpeitiko udalak integrauko ulako. Dordun hemen eitea ariketa bat, eta eitea balantzie eta galdu irabazisen kontuek, 5 entidadinak batea daude bertan jarrike. Eta zenbakisek ez dut izango, porque dokumentuk asko dauzke, eta gero zintzilikako eta nahi dunak ikusteko morun eukiko. Hori da 6. puntue. 7. puntue da 2008ko ekitaldiko finantza barne kontroleko urteko kontu hartzailearen txostenaren berri ematea. Haureia badie urte batzuk, kontu hartzaileik barne kontroleko txosten bat eiteuna, eta hemen eiteana da pixket kontu hartzaileetatik aztertu eiteie, urtin zierre indien, bai zarrera batzuk ondo kontabilizau aldien, gaztu partida batzuke ondo ejekutau aldien, eta txosten hori egin da. Txostenak normalin 100% perfekzizuk ez du existitzen, eta 100% dana perfekto egoti beti zaila izetea, baina gu beti hartze deu, barne kontrol txosten hau, mejorako herramienta bat bezala, urrungo urtetako, diru laguntza zurik eta matin, zehose baldimao, urrungo urteako hori mejoratzeko morun izen gehan. Aurtengo kontrol hontan zarrerak betu die, ondo ejekutau aldien, eta gaztuei dagokizonez, alde batetik personaleko nomina bat aztertu da, abendukue, konkretuki. Bate aztertu da kontratazio aldetiken espediente batzuk behitzeie, eta kasu hontan, balengo urtin, bukau deu 2008-en Europako funtseak jaso deun diru laguntzikin egin deun kontratazio espediente osue betu da. Orduan betu da Floriako igogailue ondo ejekutau aldan, kontratazio dana, betu da merkatuko plazie berritzeako obra hori dana ondo egikaritu aldan, eta baite errekauek sistemien martxan jartzik eta plataformik martxan da, kontratazio hosek danak ondoin aldien, bai lizitazizuk ondoin aldien, eta baite kontratu txikiseke ondoin aldien. Bestalde batxe diru laguntza batzuke betu iteie, eman diteunak, zuriketie egokien aldan, eta geu daukeun diru laguntzan araudisekin bat arraldatorren, ala ez datosten. Kasu honetan 4 diru laguntza betu die, anaitasuna emantzakon diru laguntzie, iraurgi zazkibaloia emantzakona, tata eta morada alkartiei emantzakona, eta zinematogramon emantzakona zineforun eta etxeko emantzako bena. Orduan, baite aztertu die kontratu txikixen bidez indien kontratazizuk, eta hor, beti daukeu zailtasune, lizitazioa gainditu itebelako kontratu txikixen kopurue, lizitazioa eta berreko badaude kontratazio batzuk, baina beti zailtasunekin topatze geha,
batzutan herrikuk dila hobeste alako eta abar, baina, hoxe danake, mai gainen jartzeie, eta, poliki-poliki hoxeke, zuzentzen juten gehan. Baina, ezatetan bezala, txosten bat, hor topatzean etiken, mejorako gauzek ertetze bena. Orduan, urtero egian bezala, txosten hori ere esku hartin daukezue, eta horren berri ematie. Zortziarrengo puntu daukeu, 2008 ekitaldian, udal kortu hartzaileak planteatutako eragozpenen txostenak, txosten teknikoak, eta horiek ebazten dituen alkatearen ebazpenen berri ematea. Haure dekretuk egeienin, beti egiea, hau da, batzuten lizitazioak bukau egeie, eta berrixe martxan ez deu jartzen, baina zerbitzue jasotzen jarraitu ege deu. Orduan, zerbitzu bat hartzen baldima, ordaintzi ere legezkue da. Gertatzeana da, batzutan kontratu menpin ez da olako, horrek eragozpen bat eukitzeu. Orduan, txosten bat bialdu zatzute, bertan, batzuk badaude, eragozpen batzuk plenotik ben pasauzienak, adibidez kale garbik eta zerbitzui dago kisonak, dakizuten bezala lizitazioe eraikin garbik, hori da, kale garbiketina barkau. Berandu atagendun, eta horren ondorixoz, ordaintzen jungea zerbitzue ematen jarduntzi ubelako, baina hor plenotik epazaugen itun, igoera bat eskatzezalako, baina berez kontratuipe zalako, eragozpenak eukiditue, bestalde informatikakore kontratazio ere bukauta zauen, eta zerbitzue jasotzen jardun deu, beraz fakture hoxek ordaintzeatike eragozpen batzuk egon die, eta relazio luzie da, beste batzutan eragozpena etortzea, gure udalaraue jartzeulako baite 300 gorako fakturek lehenengo erosketa txartela euki berde bela, eta batzutan presak dilako erosketa txartelak ez dieken, gero fakturi etortza zuzenin, eta orduan horrek eragozpen bat eukitzeu, eta eragozpen hoxe da nahi, obai plenotik, obai bestela alkatetza dekretun bitertez, justifikaute zerbitzu eman indala, eo fakture hortan asaltzeien gauzek egin dila, eta erosi indila, buelti matezako be, eta ordaindu ekeie. Baina, 2008 indienak berri emamertzaizko plenuei, eta gaurko bilkuran berri emateiztu. Behatziarrengo puntun daukeu, kontu hartzailearen txostenaren berri ematea, 2008ko likidazioaren aurrekontuaren txostenaren aldaketaren berri ematea, 2008ko gastu araua betetzeari buruzko gastu konputagarriaren birkalkulatzea. Aurreatu dut eta esan dut 2008-etiken aurrea Azkoitia lantzen gure soziedadiei izaera publiko eman disobe. Orduan horrek ondorixo bat eukiko 2008ko likidazio eke deunin. Eta da, likidazio hori ekiako garaxen Azkoitia lantzene kontun euki berdeula, eta arau fiskalak behitzeako garaxen, Azkoitia lantzeneke beste bi entidadikin batea, hau da, elkargune eta udalakin batea, arau fiskalak betetze alditun, ala ez ditun betetzen, aztertu inberko deula 2008-en. Orduan, hor badao, arau fiskal bat dala gastu konputagarrixe ekia konparau, 2008-kue eta 2008-kue. Orduan, kontu hartzaietzatik egin dana izen da, baina datorren urteako 2008-en ze gastu konputagarri eukideun Azkoitia lantzen barne eukiko deulako, hor foru aldundixek esan ziun, berdinekin konparau erdeula. Ezin deula 2008ko gastu konputagarrixe Azkoitia lantzen barne deula kalkulau, eta 2008-kue Azkoitia lantzenik gabe kalkulau. Orduan, datorren urteako ariketa hori egin deuki alizeteko, kontu hartzaietzatik endana izen da, likidazioko txostena aldauin da, eta gastu konputagarri hori kalkulatzeako garaxen, Azkoitia lantzenek kontu neuki da, eta, datorren urtin 2008ko likidazio eke deunin, badakiu zein izengoan 2008ko gastu konputagarrixe, eta horrek igoera bat eukileike, legin markatzeuna, eta 2008ko martzun ikusiko deu, betetze aldeun, ala ez deun betetzen. Naiz eta, kontu hartzailetzatiken jarraipena ikene, jutegea, gastu arau hauek eta arau fiskalak beteko iteun, ala ez diteun beteko. Orduan, txostena berritu egin da, eta txosten horren berri ematie, udalosoko bilkura honi. 10. daukeu, kontu hartzaileen txostenaren berri ematea, kontu hartzaileek lan asko egin du hilontan, 2008ko zarrera handiagoak zorra murrizteko erabili behar den obligazioari buruzkoa. Haure beste gaztu bat, beste arau bat da, nun legik ezateu,
2008 zarrera haundixo euki baldi mateu, euki diteun zarrera haundi hausek zorra murrizteko ibili berditeula. Ezin diteula gerakin bezala ibili. Orduan, kalkulau behin die, 2008ko zarrera haundixo zein dien, eta hoxe kalkulau dinin, kontu hartzailetzak egin du txosten bat, esan ez, guk 2008ko aurrekontun, geneuken aurre ikusite, buruk espaldi meit faiatzen, 250.000 euroko mailegu bat. Eta mailegu hori ez teula ezkauko, eta orduan, gaztu eukiditeu zarrera hundixogue 2008-en, 557.111 euro. Eta hemen ezate deuna da, zarrera hauek printzipixoz, behintzet, 250.000 euroko 2008-en aurreikusite daukeun prestamo hori eskatzeko ez diteula ibiliko. Hor gelditzezaku ondik, beste 101.000 euroko gap bat, eta ikusiko deu foru aldundixek ze esateiun o ez diun esaten. Baina ondikene urte oso daukeu, zarrera handi hoxekin, zeite deu, urte erdixek gelditzezaku, zarrera handi hoxekin zein berdeun, ala ez deunein ber esplikatzeko. Baina, txostena kontu hartzaileena aukitzie berrezku da, eta einde dao, eta plenuei berri ematezako. Eta, pasatzea, 11. puntua, dala, behin betiko onezpenen berri ematea. Eta, hilontan daukeu, behin betiko onezpenen berri ematea, 2008ko maiatzaren 28an udalbatzak onartuta eta alegazio horik egon ez denez, behin betikoz onartute gelditzea, 2008ko ekitaldiko Azkoitiko udaleko lanpostuen zerrendaren lehen aldaketa. 12. puntu daukeu, aurrekontuari buruzko informazioa, hilero bezala bialdu zatzute, ustailea nola dikusten kapitulozka aurrekontuko bai gaztu eta bai zarreran evoluzizue, eta 13. puntua pasatzegea galdezka erak, ez dakit, janirez oz ezateko, ez Jose Joaquin, ez da, Asier, nik gaiba nahi detatatzie. Da nahi detatatzie, lehengo egin, plenun, grabaute geldiuzalako, eta irutzezatelako, gardentasunez, plenun eman berko xoula baite, dagokizon esplikazizue gai honi. Lehengoko egin, plenun atazan tema bat, eta izen zan LGTBI-ko adierazpen egen euken, eta adierazpen hori onartzeako garaxen, alderdi bakoitzek bere esplikazio ematetu, eta YouTubeen plenue hor dao, naiz da audioak die ez deun euki, eta plenun hitzezitz, Asier, hau esan zenu. Azkoitia baik esan du, orain dela 2 urte, 3 urte onartu zela, nik dakidana da, iaz behintzat onartu zela, eta urtebete igaro da, eta ez da aurrera eraman. Da kontratazio txiki baten zera eginda. Gure iritziz, zalantzak sortzen dizkigu kontratazio hori nola egin den. Eta gure irakurketa egingo dugu dagokion batzordean. Baina hala ere, konstiente gara, berandu hobe dela inoiz ez baino, eta kasu honetan lan asko dagoela egiteko, eta mozio honi baiezkoa emango diogula, edo adierazpen honi baiezkoa. Ni momentu hartan erantzun izun, batzordin itzeingoa, baina iruditzezat, herritarrai zerrek sortze izkizun zalantzak, porque zalantzak sortzen dizkigu kontratazio hori nola egin den. Iruditzezat, zalantzan jartzezula kontratazio hori nola indeun, eta zerrek sortze izun zalantzie galdetze izut. Momentukotasunin igual nola jartzeu? Zalantzak sortzen dizkigu kontratazio hori nola egin den. Zalantza sortu, esan nahi nun, zentzun bi aurkeztu zila, eta bixen arteko elkarlanakin asko zerbitzu bio eskein laik ezala, eta horreatik aipatze genuen, gure zalantza hori azalduko genula, argumentazioekin, eta argumentazio oso eman nun, batzordea, gizartekoa, eta uste eztabai dau genula, iritzixe bakoitzen beri eukitzen zeitzeu, baina guk uste du zerbitzu hori asko zegokixo maleik ezala, eta hori baita ere badaukela komponente politiko bat, zentzu hortan, zerbitzu hori herritarrei emateko mejoratzeko aukera baldin badao, esku hartze hori kopuru txikiko kontratazioetan
uste du eskumena o ahalmena badaola, eta beharrare bai, gure iritziz, bai politikia eta administrazioen arteko oreka hori ez badu bilatzen, gero eta distantzia ondixo sortzea, eta ulertze teknikarixen esku onberdula erabakixek hartzia, baina teknikarixek baita iritzixe eskatzia udala zuzentzen nahi dien politikariei uste du kontutan hartzeko elementu badala. Ezauk esan dizun bezala, batzordin asko hitz egin zan. Eta alaxe berkozun igual, baina ni normalin gizarteko batzordea ez naiz guten, eta batzorde hortat tokau intziten gutie. Da batzorde hartan diskutin genuen eta gero iskietan egon ginen diskutitzen. Eta oine, esan dezu neri, zalantzie sortzeken gauze bat. Eta da, 3 batzordetan, eta azkena egon ginen batzordien, 2 akta onartu intzin, eta batzorde hortako 3 aktatan azaltzea kontratazio hau nola indan. Lehenengun azaltzea, teknikase juntzan, eta martxan jarri zula, eta 4 aurrekontu eskauzitula, eta 4 enpresai zuzendu zixola, proposamena eiteko aukerie. Hori azaltzea, egiaitzeken, apirila 9ko batzordien azaltzea hori. Maiatza 7kun, esateu, 4 enpresai zuzendu arren, enpresa batek epezkanpo aurkeztu zula, beste enpresa batek etzula proposamenik egin, beha jakingo zeatik, eta beste 2 enpresak proposamena egin zebela. Eta, horrekin hori zeuela. Eta hor, nahi zutena esan da, por supuesto, que teknikasek eta politikuk harreman zuzena daukeula gauzek ekeako garaxen, eta gurei opinixo eman leike show, o ez. Baina teknikasek bere lan hain berdu, eta irutzezat interferentzi politikoik ez du lauki ber. Eta kontratazio txikixe izen, o kontratazio ondixe izen, distingitzeikuna da inportie. Baina prozedimentuk berdina izen berdu. Eta gardena eta objektibo izen berdu. Eta ekaineko batzordin, ja, teknikase batzordea juntzan, eta ja, esplikazio eman zun, ze txosten eintzun, eta bere argumentuk eman zitun. Orduan, nik hemen ikustetena da, zuen burun, 2 enpresa hoxek elkarlan batekie hobeto egon leik ezala, baina iritzezat hortako hori azidati plantea bertzala, porque zuk behin ja 2 proposamen baldi mauzketzu, teknikai batek ezin duna da, eta politikai batek ez, kontratazio hori atzea bota, eta bisek batein. Porque hor, zuk 2 proposamen dauzketzu, eta zuk 2 proposamen hoxek, teknikasek nik nahi dut pentsatzie, behosek aldan objektibotasun handinekin, balora hoi jetubela. Eta txostenien, eta txostena zehan dao, aktan dao, beak lehen ez tetu alde batetik prezisue, eta bezaldetiken, aurkeztuteko batek intersekzionalidadi eta bestik parte hartzeko ariketa bat, olako ze batzuk hobeto iketula, eta enpresa bateatik eneikeula. Bisekin batea hobeto ingoala, igual bai, eta igual ez. Izen leike ikuspuntu bat. Baina zeuk, eta neurire esan zizun, teknikasen profesionaltasunez alantzan ez dezu jartzen. Baina aizea esaten, teknikoki hobeto izango litzekela bisekin batea ikie, ez eki, baina hori teknikoki da. Ez da politikoki. Eta politikun lana da, gure kasun, guk LGTBiko diagnostiko bat eta ekintza plan bat ekin nahi deula esan, eta teknikasek enkargatzeie, normalien, dagozkixon enpresai gonbidapenak ekie, eta enpresa hoxek aurkezten baldin maizko be proposamenak, proposamen hoxek aldan objektibotasun handiz, zehaiken. Eta hor, guk behintzet interferentzik ez deuekien. Orduan, zalantza politikue esatezen duen, nik uste hor, zalantza politikoik ez da hola. Beste gauz bada, kontratazio martxan beste erabatea jarri berko alitzeken oez. Baina iruitzezat, lehengo batzordetik, dala apirilak 9ko batzordetik, 4 enpresai gonbidapena eintzikola
jakintzen utenetik, posible zala batxe, o teknikukin itzein, o gurekin itzein, eta esatie, proposamen hau igual, o hau bestera batein berda, o kontratazio hau bestera batea itxako menizaku, baina behin prozesue eman danin, pleno batin esatie gaina, zalantzak sortzeitula, kontratazio horrek, iruitzezat ez dala, ez dakit, nire opinizua, o gure opinizua. Bueno, esan nun, eta behin da berriz azpimarratzek, guk profesionaltasun ez dugu hausita jartzen, berdintasuneko teknikasena, eta hori batzordinak garbi izan nuk, ez dugu eskatzen egin dan prozeduri atzea botatzea, egin da kontratue, onartu da, esate genuna urrengo urteako kontutan hartzea, ekintza plana bixen hartin egiteko aukerie. Ikuste dugulako integraltasun osoan emateula. Eta harritzen hau, teknikas eta politikun arteko bereizketa hori ikia, justu aurrekontu parte hartzaileekin, eman deun prozesun, teknikasek, politikuk, alkarrekin bildute onganin, udalan funtzionamendu nola mejorauleiken, danon hartin aztertze jarrun deunin, ondiken bereizketa hori ikia. Bizan, uste teknikasek argudizu dauzkela beri defenditzeko, eta uste politikuk geure arti batea, geure proiektu aurrea mateko teknikasekin itxaiteko eskubide dakeula, eta profesionaltasune hausita jartzeke kritika politiko o reflexio politiko bat eiteko ere bai. Bi gauz diferente die, Alde batin aizea, kontratazio prozeso batin nik iruitzezat politikoki eta teknikoki banauin berdeula. Bestela telebizio ikusi besteik ez dao. Nahet esan, ze gertatzean politiku kontratazioan sartzeien. Osea, orduan... Guk uste inungo korrupzio kaso eduki, azkenengo 40 urtin. Ez dakit zeinatik gena izan. Ez, baina esan eket, oso gauze diferentie da. Gauz bat da, aurrekontu parte hartzaileik eo udalan funtzionamentue elkarrekin eman berdeun garaxe, eta beste gauz bada, kontratazio bat nola inberdan. Eta kontratazio prozesu hau, nik esan dut nola izendan. Eta bisekin bat eikie, o ez deikie, hori iruitzezat ikuspuntu tekniko bat dala. Eta ez dakizeatiken ikuspuntu politikuk zuenak obio izen berdun bisekin bat eikie, bakarrak eki baino. Herri batin, porque ejemplu jarri zenun, herri baten bisek batea indebela, da horreko bio izen berdu bakarrak eki baino? Ba, igual bai, o igual ez. Aukera bat ipini nu, mei gainen. Ja, bai, baino... Alda ez, ze eman da, eta bisek aurkeztuko zin, lego horretan baite. Ez dakit nola indeben, ni hasen kontratazio proposamenin ez nahi zartu eta hasen prozeduran ez nahi zartuko. Baino, iruitzezat, distingiun berdala, behin kontratazio bat martxan jartzean nien, jarri da martxan. Eta hor politikuk ezin dugu ezko izartu. Kontratazio proposamen bat martxan jartzean nien. Beste gauz bada, martxan jartzeako zein berko litzeken, ala ez litzeken egin berko. Baina hori, iruitzezat, ekainin, atatzie, jakinde, apiriletik, jabazakin utenin, ja martxan jartzeaz ikustela, eta zeuk esan zenun bezala, 2008ko aurrekontutan jarri zan partidie. Eta ekainin, kontratau da, urtebete esan zenun hasieran, ez da urtebete, 6 hilabete berandu da, baina uste teknikasek zeuekin eitzeintzula lankarga handixe zaukela eta ekain aldin martxan jarriko zala. Eta hori esan da zauela baite. Orduan, lehenuotik nahi ezun dana. Lehenuotik. Eta datorren urteako ekintza plana bixen hartin, igual aztertu inberkoa, porque igual teknikuk ezateu, etzako lehibitzen, batea zeizen berdunik ekintza planak. Eta iruitz... proposadula. Baina ez dakit jo reflexio politikue da hon, hor niretza reflexio tekniku da hon. Ez da hor. Netza bai. Porque pixen hartin egon laiken adostazun bat izileik ezun. Baina igual pixe batea inde obio da o ez da, ez dakit. Ez da hojakiteik. Bai. Bueno, ez dakit hori... Ez dakit hori reflexio politiko bada. Horrek ez du zanai teknikaxe hausita jartza dunik. Teknikaxen profesionaltasunegu ez dugu momentu baten hausita jarri. Lan asko egin dugu baina. Urtik da mazki eguneko eskatzen teknikaxen berdalako, lankarga ondixe daulako. Orduan, ez da inungo kontra esanik gure iritziz bintzen. Bueno, nire ustez badao. Eta iruitzezat, baiak elengo aztin esan nintzen, danak aitzeko morun zea ingo zala. Eta, honekin buka hoite deu, gaurko plenue, eta iraien eukiko deu berrize urrengo plenue. Ondik ez diute dezango oporrak ondo pasau, porque ondik festak gelditzen zaizku, eta festak
festak aldan ondona pasatzeko ondik aukeri eukiko dugu elkarrekin eoteko. Amaitzutat emango dugu.